bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez. Galdetuko baliguten orden padeziganda, lehenbiziko emakume euskaltzaina izan da. Uxue ikastolari zen hori eman da, 60 urte joan da estanda. Sugar Mikel Atxmari, non naiz non atarrabi, nola ultza makargari emari. Geroaren eiztari, hainbertze belaunaldi, mingainaren buruzagi jostari. Bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu buruz, bihotzez, oinez. Buruz, bihotzez! Oinez! Euskaraz bizi nahi dugu! Buruz, bihotzez! Oinez! Munduz mundu euskara! Nafarroan iribildu begiratu kezkaba, Jazoa geroratzea da gure bihozkada. kantu kontu goioan betze euskara edo ez da